Kataluniako parlamentak, e, dakizuen bezala gehien gozabal batekin ebazpena onartu zuen atzo, Kataluniako herriaren erabakitzeko eskubidearen aldeko ebazpena. Honekin batera urtea bukatu aurretik kontsultarako data, galdera eta jarraitu beharreko bidea zehaztuta egongo direla erabaki zuen. Argi eta garbi esan dezakegu parlamentak atzo Kataluniako herriaren gehiengoaren eskaera jaso zuela gehiengo honek nazio bezala erabakitzeko eskubidea aitortua izatea eskatzen du. Eta honekin batera konsulta egiteko beharrezkoak diren mekanismoak ezartzea ezigitzen du. Beste ikasgaia ere jaso genuen atzo Kataluniako parlamentutik, hots irugarren bidea deiturikoak edota Espainiarekiko enkajeak ez dutela tokirik. Kataluniako gizartea da aldaketa politikoaren muina eta bera izango da libreki bere estatus juridikoa erabakiko duena. Argi eta garbi ikusi eta entzun genuen dia da egunean, Kataluniako herriaren oiu ozena independentziarako bidea egiteko. Kataluniako egoera aztertu ondoren, Euskal Herria Bilduk jarraian aipatuko ditudan ondorioak azpimarratu nahi ditu gure herriari begira. Estatu Espainiaren aldetik, ez da egon, ez dago, Eta ez da egongo heldutiz heldutasunik ez da borondate demokratikorik gure etorkizuna libreki erabakitzeko eskubidea dugun herri gisa onartzeko. Beraz, katalane bat katalanek fronte bat osatu dute egungo menpekotasun ereduaren aurka eta estatu propio bat osatzearen alde. Euskaldunoi bigarren frontea osatzea tokatzen zaigu. Nola gure energia guztia Euskal Herriaren buru jabetza osoaren lanketan jarriz. Herri honetan zabaldu den garai berriak aurrera egingo badu eta egingo du, gure herriaren eskutik egingo du eta ez estatuen eskutik. Premiazko zaigu Euskal Bideari eltzea, zeina eragile politiko, sindikal eta sozialen artean adostu eta diseinatu behar dugun, ibilbide horri horretan gero eta eragile gehiago biltzeko aukera emanez. Eskubidetan oinarritutako ibilbide horria zari gara, nazio gisa ditugun eskubideetan, gure eskubide zibil eta politikoetan, sozialetan, ekonomiko eta kulturaletan. Euskal Bidea bururaino eramateko estrategia da adostu behar duguna. Euskal Etxea eraikitzeko asmoarekin. Etorkizuneko Euskal Herria librea, pentsatu eta eraiki behar dugu. Bidean menpekotasunarekin amaitzeko neurriak hartuz. Kataluniako egoerak erakusten du iruaren biderako aukerarik ez dagoela, betarik ez dagoela Espainiar Estatuan, Ondorioz aukeratu behar dugu, menpekotasuna, menpekotasuna erremanen eta buru jabetzaren artean. Kataluniar herriak erabakia hartua du eta badoa bide horretan eta ondorioz guk plantatzen duguna Euskal Herria bildu plantatzen duena da guk euuk ere gure bide propioa egiten hasi behar dugula. Hori da gure plantamendua, euskal bidea egitea, buru jabetzarako euskal bidea egitea eta hortarako ere metodologia zehatz bat planteatzen dugu. Eta da, helburu horrekin bate egiten duten eragile guztiekin, eragile politiko zein sozial guztiekin adostasunak egitea. Gure ustez, bide hori egiteko badira hiru harlo funtseskoak e, direnak, edo zein herriren garapenean. Bata da, hizkuntza eta kultura, bestea da, hezkuntza eta bestea da, sozioekonomia arloa. Iruretan, bakigu, Espainiar Estatutik zer eh, datorkigun eta ze etorriko zaigun urrengo hilabetetan. Imposizioak eta Euskal Herritar gehiengoak errefusatzen dituen neurriak. Alde horretatik, planteatzen duguna da, Euskal eragile politiko eta sozialok kapazak izan behar dugula, preste egon behar dugula, adostasunak egiteko, arlo bakoitzean, guztion artean, pizkanaka-pizkanaka, gure bide propio hori egiteko Euskal Etxea ere ikidezagun eta aldo planteatzen duguna adostasunak egitea. Adostasun nagusiak akordio handirik posibles baldin bada, planteatzen duguna da adostasun txikiagoak egitea, baina adostasun txikiago horiek balio behar dute oinarri gisa handiagoak egiteko, handiagoak sortzeko. Hori da, planteatzen dugun bidea Euskal Herria bildutik, eta gainera bide horri zehaztapen, zehatzak, zehaztapen handiak eta eman nahi dizkiogu. Planteamendu hori guk eraman nahi dugu herri guztitara, lan filosofia hori eraman nahi dugu herri guztitara, eskualde guztitara, euskal herri osoan, baita instituzioetara ere. Eta arege are zehatzagoak izan da, gazteizko lege biltzarrari dagokionez, e, politika orokorrari buruzko plenoan egin genuen bezala, gaur are gehiago zehaztu nahi dugu bertan egin genuen eskaintza. Eta hori da, hain zuzen ere, E, beste eragile politiko batzuk, beste indar politiko batzuk, perrez baldin badaude, bide hori egiteko, elkarrekin egiteko, elkarlana sustatzeko, buru jabetzaren bidea egiteko, Euskal Herria bildu preste ongo dela, bere babes parlamentario emateko, alako gobernu bat sustengatzeko bide hori egin dezan. Hori da gure eskaintza, eta horretan ere eskatzen diogu batetik PSE-eri, bere, bere E, aukera historikoki babestu duen e, jende guztiari eskentzeko, eskentzeko prozesu honetan parte hartzeko aukera. Eta Patxi Lopezek lengo unian esan zuen e, bezala hori egia baldin bada e, bera aurrez aurre jarriko dela erabakitze eskubidea sustatzen dutenen aurrean, guk esan behar diogu, Euskal Herria Bilduk esan behar dio, Euskal Herritar gehiengo soziala bere gainetik pasako dela horretan, horretan ere eta honekin batera argi eta garbi eskaintza zabal e, egin nahi diogu e, Eusko Alderri Jeltzaleari pres baldin badago elkarrekin elkarlanean bide hori egin dezagun gure bide propioa buru jabetza ariketa praktikoak eginez egunerokoan Madrildik datozen inposizioi aurreginez eta gure alternativa propioa, herri alternativa propioa ere ikiz.